Orduan zer, zure etxera la nirera joango gara. Niri berdin dit. Niri ere berdin dit. Zure etxera edo nire etxera joan gaitezke. Ongi da, etxera dituko dugu norbait dagoen alaz jakiteko. Nor deituko du lehenengo, zuk ala nik? Neronek deituko du lehenengo, ez pazaizu inporta. Ez dit inporta. Deitu, deitu. Aita etxean dago, zurean badago norbait. Gure amari ondartzara edo joango dela entzun diot. Deituko dut badazpada. Gure etxean ez dago inor. Zuen etxera joango gara beraz. Ongi ba. Zerbait erosi beharko dugu jateko ez da? Ados. Zer eramango dugu? Ogitarteko bat ala pizza bat, ala bakoitzeti bana. Nik nahiago dut ogitartekoa, zuk pizza nahiago duzu ala? Ez. Nik ere nahiago dut ogitartekoa, beraz pizzarik ez, bi ogitarteko eta kitxo. Nor joango da dendara, zu ala ni? Neu joango naiz. Eta edateko zer eramango dugu? Limoia, laranja edo ura? Limoia nahiago dut, zuk? Ura. Olatz, eta ogitartekoan zer jarriko duzu? Urdai azpikoa edo beste zerbait? Urdai azpikoa noski. Eta urdai azpiko garestia erosiko duzu ala merkea? Garestia.